mutiuz korretan ibiltzen ginen sasoin, ba, hemen fabrike bat bazan haritxe eta haritxe zituenak, eta ni ez da nola bat inguratzen genuen hango ari zaztarra ego zoze, da ari gehu egin ginen pelotak, ikizi ginen zen egin, da gehu jostu eta jositxe dana gehu egin ginen zen. Bai, kanika barrun ipini, pelotiei, otzobi eta zeigen, bazien limonada esate ginen guk, gaseosa, hemen fabrike txiki bat, edo tailer, ozera, txiki bat zan, da, are ornemesteko botile batzu, txiki batzuek, betetzen zituen gaseosa egin. Da, are ematezun, be prezizu egin, izteko beti gora, kanike bat barrun. Da, are iztezun, da, haiek nundi topako biltzen ginen, puskatzen mazan botila eurea, pelotaiteko arekin. Zerati, otzo hobi, datzezun pelotik, paetan jotzezun ninda, da arekin. Baina beste pelota profesionala na, diferenti da. Haure da, ba, lehenengo goma bat, este, hori ez da estragitien karriko zoen pentsatzet, hamen ez da ituzte latesa gehiago izen zan, baina horren aurretik beste goma bat, totxu zela golago pusketa etortzezin da guri zegin joitze zeben meme haure pelotaitze zebenak da geho meme joitze tira izek jutezin zea egin peloti bezala biribile egin da orduan etxe zanien tamaine bat ez da izemat izemago zan zema gramo guezati zemat eta hundizo aurre ipintze zan pelota bizizo izetea da orduan tamaine bat aregen hartzen zioen pelotien normala izeteo geho lana bat ipintzen zioen, fohu gugua, oaren genetik. Da geho beste lana bat ipintzen zioen, ondigen tiesuo, fuertio gugua, genetien, fuerte haure lotzen zioen. Da geho narru ipintzen zioen genetik, ari. Narro bat, esate zeben zala, ba, zera, hauntzena. Hauntzen narroa. Hauntzen narroa, da geho hauntzen narroa haure ebeitzen zeben, otxo bezelago, zera, dibujo batien, beak plaka batzu bat zuzkoen, da aregin joaitze zeben, bustitzen ipintzen zeben narro eura, hoeto tiretzeko, da orduan joste zeben, handik eta eta. Da geho gilditzen zen, oso tieso, da geho hamen pixketin ibiltzen ziren, ba, biuntzeko, fronto kontzekupe hortan, oso ona zen, peloti biuntzeko, arrezia aproposan zegoen, oso suabi eta ona, da han izetezan pelota geho, prepatzia, ba, geho, ibili zeigen profesionala geho, geho pelota izek. Baina hori zide izatezan, horako, zera bat, burdizko, pinen burnila, jolata, eta izatzen, ontzi bat, ondila, ondila. Bi aldetan eskulekuk izatezitugun gainean. Lixi bite zen, jartze zen, han erropa sartze zen, doblatu eta jarri. Pilean, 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 jarri. Eta gero ite zen, itxian, surtako hautsa. Barri nio, balde batian nio jarri, oltzen du batian, no, no, kasean. Eta han, eos ite zen. Eta, zap, zehari, zapilairi jartze zitzaien gainean, nola esango nintzeko dik, zakuba bezalakoa zen, arpilegen mokoa, baina oso txile izate zen, espeziala, ua jartzen zitza joan gainean. Eta areka izate zituen bitxulo azpin. Eta handikan bota, ua berua, eta bera ateatzen zen, behian maldia jartzen zitza joan dugu betetzen zen. Eta handik ateatzen zen, erropa bat, kolore batekin, eta usai batekin, jo jaboi jogaritzen hasi izan nien, hartu izan nuen. Aklaratzen zen, uretan pasa eta aklaratu eta txuri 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 jateatzen zen nuen. Eta lehortuta? Lehortu zardaia jartzen zen. Zardaia? Zardaia, zardaia da jartzen duzu esola batzuk sartuta, otxaurien nuen txere bado. Eta alambre bat bezala jartzen zen, alambria o zehar, soka jartzen zen, eta antzabatzen zen.
eta zariak, zariak zian, kaino, kainamoskua eta algodoia, ez zion nailona eta plastiko eta bide dena, ez da pentsa, ez da erotuare. Ostia lian zan azkeneko arrantzako guna. Orduan, laun baten ja, salgo zian goizatea zariak, zabaldu hemen ondartxon, zabaldu, pabetan, garbitu garra jabalin bazuen, garbitu, eta gero egiten zen, behin lehortu eta gero, garbitu eta gero, tanatu, tana, zan tinta, tinta bezala, usaila, ze koloria, hau baina gorrio. Gorria zan? Gorria, marroia, marroia ontzago hola, iluna. Eta, ua, gero berriz, utzi pixua eskurri zen, eta gero zabaldu berriz, lehortzeko. Tanatu nun eta zan? Arkaitz, ondartzen zion, arkaitz zulu bat, arkaitzan zulu ina. Eta arkaitzan behantzen zulu ina, han bertan. Tana boten zana da, eta ura, eta sartu, eta geho euki goinen, tana berriz erortzeko, eta geho ja zabaldu papetan, karrogin. Bueno, ba, txokolatea egiteko aurreneko gauza behar zen, ez de kakaoa tostatu. Tostatu egin duen labean, zera paila bat zuten, labean, o bestela, zera kobrezko ontzi batean, o bestela kafea tostatzen zen, zera egiten, gu labean zartzen egin duen, han tostatzen egin duen. Gio, makinatxo baten pasa, eskuz, buelta, zera manibela batekin, eta txokolate, ez de kakaoa, zera txikitu. Osea, hausi, kakaoa. Eta orduan gelditzen zen, zera kakaoi gelditzen zen, zera azalakin eta kakaoa. Orduan, gamelakin, gamela beste makina bat zuen, zera aizzea txezala kakaoa eroitzen zenean, da azala botatzen kanpoa. Nola pixu gehiago zeikoan, kakaoa eroitzen zen goiti bera. Eta aizzeak itezun, kanpoa bialdu azala, pixu gutxigo zegoelako. Orduan, hori zehatze zanean, makina bat, antzinekoa, garai batean mandokin ibiltzen zena, Tolosan bazan, bat mandoak alkilatzen zituen konfiteritza, elektrizitateak ez zegoen, eta bueltaka ibiltzen zen, astoa o mandoa, buelta makina, makina batzukin bueltaka. Orduan, makina itzen zen, berotu. Eta zezkan, hiru olaur rodillo, egurrezkoak. Eta maia, ozaga nuke, makina horrezekoen, bueltaka biltzen zela kakaoa bota, eta kutezan kanal batea, inguruan zegoen kanal batea, eta hori naztu azukreari, eta berriz zen makina horretan pasatza, hoxe zen txokolatea.